Nekez aztuko dute 2013 urtea Andramari Zuriaren enparantzak eta Untzaga plazak. Alabes eta Eibar 4 urtez bigarren B mailako infernuan egon ondotik, berriro ere bigarren mailan. Nacho González gidari gasteiztarrek Kaenen aurka ekainaren batean lortu zuten ametsa egia bihurtzea. Eginiko ibilbidea zoragarria, 82 puntu lortu eta 23 gol bakarrik hartu zituzten. Eibarrek ospitaleten ikutu zuen zerua ekainaren 30ean. Alkoiano, Oviedo eta Ospitalet hartu zituzten mendean, Gaizka Garitanore mutilek playoffetan. Denboraldi erakargarria, ausarta eta gusto handikoa osatu zuten. Bigarren mailan hasiera desberdina izan dute. Alabes Borja Bigueraren golekin gozatuz eta emaitzekin dezente sufrituz. Nacho Gonzálezek ezin izan du ametsa elikatzen segi. Juan Carlos Mandia da entrenatzaile. Eibar berriz bikain. Liderrak mendean hartuz nortasunarekin eta errespetua sortuz. Zilarra dastatzen gustuz ari dira benetan, Mendizorrotzan eta Ipuruan. Alabes eta Eibar gutxienez dagokien lekuan.